Aukera ederra, Beraz, esamez politia dauzkagun hemen. Entzun ondo, Maitan, endika, lehenengoa, denbora! Tamainan eta kolore Tamaina eta kolore ezberdinetakoa ezberdinetakoa izan dezakegu, baina askorentzat ezer ez da polita. Askorentzat? Ezer ez da polita. Ezer ez, tartean bokala. Ziur ez da polita. Zi ez. Zeharo. Ze ez. Azkarregi, etorri berriak normalian azkarregi abiatzen zarete eta hitxoin ontzat eman arte. Tira, bigarrena, denbora. Esaeraren arabera. Zenbat eta gutxiago izan. Are eta. Aurretik bokala. U ez. A. Ar. Tartean ez hartu beste bokalikor. Argiagoa. Hori zen. Bai. Argiago. Bai, hendik ez da guztara gelditu, Hirugarren esamesa. Mingain atera eta guzti. Tira, hirugarren esamesa, denbora. Guztietan. Guz ez. Gaztetan. Asko. Dakartzate. Ez, aurretik bokala. Edukitzeak. Ez du esan nahi. Beti mantenduko duzunik. Hori da. Erto. Bai. Bat behintzat bai. Ba, azkena, aukeran. Denbora. Garai batean jendeak. Gabezia. Aurretik bokala. Eskutatu. Egiten zuen. Gaur egun. Askok. Herri. Ez. Bai. Arro. Erakusten dute. Bai. Justo. Eta arroakuak, arro ez ikustea, tira, bada marka. Ba ondo, bi esamez, 50 puntu, Maitan endika, oso ondo, eta pistak. Gaztetan asko edukitzeak ez du esan nahi, beti mantenduko duzunik. Garai batean, jendeak gabezia eskutatu. Egiten zuen, gaur egun askok, arro erakusten dute. Zer da? Ea, erantzun hori? Esan zeuk. Mitxelinak. Geuri begir esan dau. Bai, zarbait jate, ikus dezagun. Esaeraren arabera, zenbat eta gutxiago izan, are eta argiago bihurtzen zara. Ez da Mitxelinen kasua.